Egunon guztioi. Egunon guztioi eta ongi etorri. Ospakizun berezia dugu gaurkoa. Jaunartzeak dira. Berezia ez ezik, fedean, ospakizun hau aberatsa izatea nahi genuke. Horretarako isiltasuna eskatzen dizuegu. Zaila gaitezen jarrera egokia hartzen. Gure aldetik, guztiok ahalegintzea eskatzen dizuegu. Mesedez, argazkirik eta bideorik ez ateratzea eskatzen dizuegu. Elizkizun amaieran, izango duzue horretarako tarte txiki bat. Eskerrik asko. Buenos días y que seáis todos y todas bienvenidos. Os pedimos que colaboréis en la buena marcha de esta celebración con vuestro silencio, respeto de las normas y vuestra participación atenta. Os pedimos seguir la celebración en silencio. La experiencia positiva de una celebración no depende de su duración, sino del alma y del interés que se pone en ella. Por otro lado, os rogamos que no saquéis fotos ni vídeos. Al finalizar la celebración, habrá ocasión para ello. Egun berezia da. Guk lagundurik, aldarera hurbiltzen diren ume hauek maite ditugu. Beraientzat, hoberena nahi genduke. Fedearen doai eskaintzen saiatzen ari gara. Sinisteak lagun egiten digu bizitzan. Ona da sinistea. Lagundu diezaiegun bada gaur ere, ume hauei gure fedearekin. Celebramos la primera Eucaristía de este grupo de niños y niñas
que vamos a recibir en la Iglesia dentro de unos momentos. Vienen acompañados por sus padres o correspondientes responsables. Estamos tratando de iniciarles en el camino de la fe y de la vida cristiana. Estamos convencidos de que esto es bueno para los niños y niñas. Es bueno creer, merece la pena. El que cree encuentra la vida. Jesucristo ilumina nuestra vida en medio de las dificultades que atravesamos en estos momentos en los que nos sentimos tan vulnerables. Hoy les damos la oportunidad de comulgar por primera vez. Mirado en su hondura, este acto es un motivo de alegría para todos nosotros. Hoy están un poco más cerca del conocimiento y de la unión con Jesús. Acompañémosles con cariño y con la fe, mucha o poca que tengamos. Zutik jarririk, arditzakun abestuaz, guazen elkarturik. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Danok, guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Gurekin dugu, gurekin jauna, gurekin dugu, gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, da maitasunez bere esana. Zutik mesedez. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Zuzentasunez egin dezagun, maitasun bide zabalargia, gure anaiei lagunduz beti, emanez eskua eta ogia. Danok, guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Danok, guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin. Zure bidea. Ederki ongi etorriak, Zuek horrela kantatuz, animatuko dituzute zuen gurasoak. Eitu? Ematen du gauzak alderan zidiela, guraso kumeak, ez, umeak guraso eri, hori. Edarki, oso ondo abestu dezute, ongi etorriak,
Zuen eguna da, esan gendun asko itzein dugu atzo eta gaur ez dugu horremeste itzeiko. Baina ongi etorriak ba. Eta zuek ere, hori, esaten dizuet, zuek animatu behar dituzute, torri direnak, zuen agurrare, emaizute, torri direnei. Bueno, pues eso, que seáis todos bienvenidos y digo que estos niños cantando así son los que tienen que animar a sus padres. Ahora van a hacer y decir palabras de acogida. Eskerrak ematen dizkizuegu gurekin etorri zareten guztioi. Badakigu asko maite gaituzuela. Beti zaudete guri laguntzeko prest. Horregatik ekarri gaituzue katekesira eta gaur Jesusen azken afaria ospatzera etorri gara. Ongi etorri. Gracias a todos los que habéis venido a acompañarnos. Sabemos que nos queréis mucho y deseáis lo mejor para nosotros. Os pedimos una cosa, enseñarnos a creer y a ser buenas personas. Guk zueri begira ikasten dugu dena. Eskerrik asko zuen laguntzagatik, otoitzagatik. Gracias por vuestra oración y por seguir esta celebración con interés. Edarki eta orain, badakizute beti Eukaristiaren hasieran, pixka bat jabetzeko zeiteragoa zen, baina beti barkamena eskatzen dugu, Jesusek erakusi zigun hori, zu besten baten kontra, zurekin zerbait baldin badu, aurrena konpondu hori, eta gero etorri honutza, Bueno, hori horregatik hasieran bazpare, beti barkamena eskatzen dugu, Siempre pedimos perdón al comienzo de la Eucaristía, que es una forma de toma de conciencia, ¿no? Desde el comienzo de la tradición se nos ha dicho siempre, si tienen algo contra ti o tú contra alguien, arregla ese asunto y luego ven, si no, pues si estamos todos enfrentados, ¿qué pintamos aquí? Horregatik eskatzen dugu barkamena. Barkatu jauna, zutaz astutzen garelako. Otoitz egin ez dugulako eta eskerrak ematen ez dakigulako. Erruki jauna, Barkatu jauna, batzuetan aferrak izan garelako, ez dugulako behar bezala lanik egiten eta zintzotasunez jokatu ez dugulako. Cristo erruki, Barkatu jauna, elkarrekin haserretzen garelako, ez dugulako elkar maitatzen eta askotan bata besteari laguntzen ez dakigulako. Barkatu jauna, munduko behartsuak eta gogorkeriaren biktimak astutzen ditugulako. Erruki jauna, Edarki, prestatu bera, eta baina intza, jotzen digu organistak berriro, Aintza, aintza, zeruetan jangoiko ari. Aintza, aintza, zuri jauna, gure aita guzti alduna, eta gure gilea. Aintza, aintza, zuri jauna.
Maitaren seme bakarra, gure salbatzailea. Haintza, haintza zuri jauna, Eta Espiritu Santua, maitasunaren sortzailea. haintza, haintza zuri jauna, haintza zuri jauna, haintza, haintza zuri jauna, haintza zuri jauna. Horrela, seguro, Jesusen belarrietara iritsi da. Ondo, oain, otoitz egiten dugu, Gure jainko eta gure aita, Jesusengan zure maitasunaren neurrigabea erakutsi diguzu, eta elkar maitatzera gonbidatu gaituzu. Zure izenean bildu garen hoi lagundu iezaiguzu, munduaren erdian zugandik datorren bizi berriaren testigu izaten. Emaiguzu hortarako zure espirituaren indarra. Oh Dios, que en Jesús nos has mostrado tu amor infinito y nos has enseñado a amarnos unos a otros. Ayúdanos a quienes hoy nos reunimos en tu nombre, acompañando a estos niños y niñas, que en medio del mundo seamos testigos del amor de Dios. Danos para ello la fuerza de tu Espíritu. Zure seme Jesucristo, gure jaunaren bitartez, eseri zaitezte. Las lecturas que vamos a escuchar nos van a recordar, por una parte, la última cena de Jesús, fundamento de nuestra Eucaristía dominical y de esta primera comunión de los niños y niñas. Por otro lado, el Evangelio nos traerá el recuerdo de la fiesta que hoy celebramos, la fiesta de Pentecostés, o el envío del Espíritu sobre la Iglesia. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, yo he recibido una tradición que procede del Señor y que a mi vez os he transmitido. Que el Señor Jesús, en la noche en que iban a entregarlo, tomó pan y pronunciando la acción de gracias, lo partió y dijo: esto es mi cuerpo, que se entrega por vosotros. Haced esto en memoria mía. Lo mismo hizo con el cáliz, después de cenar, diciendo: este cáliz es la nueva alianza sellada con mi sangre. Haced esto cada vez que lo bebáis, en memoria mía. Por eso, cada vez que comáis de este pan y bebéis del cáliz, proclamáis la muerte del Señor hasta que vuelva. Palabra de Dios. Zutik jarririk, abez dezagun, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Jaungoikoak bere semea bidali du, haren bitartez mundua salba dadin. Aleluya,
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Astearen lehenengo eguneko ilunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak, ateak itxita, kudutarren beldurrez. Sartu zen Jesus eta haien erdian zutik, honela esan zien, bakea zuekin. Hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beteri gelditu ziren jauna ikustean. Jesuse berriz ere, bakea zuekin. Aitak ni bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituztet zuek. Ta hori esan ez, aizeman zien haien gainera, eta esan zien, arrezazue Espiritu Santua. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bueno, aurrena zuei zerbait esan nahi dizuet. Osea, ondo belarriak erne, neri begiratu, ez aldamenekoari, ez aurreari, ez, neri begiratu, Zuten dezute, xilik, eta nik zueri gauz gutxi esate asko hitz egin dugu. Baina zerbait esan nahi, bi edo hiru gauza, esan nahi dizutu laburki, Bat, hauxe, nahi nuke zuen buruan da bihotz barruan, benetan sartzea egun hontan. Jesusek zuen lagun izan nahi du. Dudarik gabe. Zuek ere bai bere lagun? Gaur da eguna, zuek benetan Jesuseri esateko nik ere bai. Nik ere bai. Jesusena seguru da, Baina zuek ere bai? Erantzun gaur jaunartzean, jaunari, ni ere bai. Bizitzan, gero gora bera asko izango dituzute, urtetan, gauza asko gertatzen dira, Baina gaurko hori ez ahaztu inoiz, ni ere Jesusen lagun. Beti. Eta dizkidatezun hortatik, inork ez dizue aldeinduko. Zuek sei. Bihotz barruan besterik ez badare. Bigarren gauza, hori aurrenekoa importantena, Bigarrena, pentsa, Jesusek azken afarikoan, bere lagun taldekin zeon, Eta harek, Jesusek pentsatu zuen, hauek jarraituko ote du, Edo bakoitza bere aldetik jungo ote da, jarraituko alduenik esandako gauzek zabaltzen, edo zeingo dute hauek, bere zalantza zituen, Orduan Jesusek, esango dugu, jarri zien amu bat bezala, Eukaristia, hartzazute, edan, ni naiz, egin ezazute hau, nere oroigarri. Jesusek garbi zeukan, nere oroigarri hau egiten badute, jarraituko dute. Nik gaur, ez dizuet esango, egin ezazute hau nere oroigarri, hori Jesusek esan zuen. Baina bai esango dizuet. Jarraitu ezazute egiten, gaur egiten dezutena. Jarraitu ezazute egiten, gaur egiten dezutena. Ez da dile izan aurrenekoa eta azkenekoa. Jaunartzea. Egin ezazute honen oroigarri, bai, baino ez. Hau errepikatzen jarraitu ezazute. Bestik ez. Eta, beti egiten dut haunik. Zuek badakizute kanpantorre badaukagula hemen, ez da? Kanpantorrea, haundie.
Eta kanpaia jotzen ditu, meza daun bakoitzean, orduak ere bai, tabar, baina meza da honen, jo, abisatzeko aizue, meza dago. Bueno, gero, nereak esango dizue zegunean, egingo dugu beste bilera bat, eta han, zozketa egingo dugu, lau txilinena, talde bakoitzaren zat bat. Bueno, horren oroigarri izan ezazute, horren. Kanpai hori dei bada, kanpaia dei bada. Ez da zaratateatzea, ez. Deia da. Bueno, ez aztu, gauz horiek. Iazta, nahikoa, gaur ez dizu gehiago esan nahi, Baina, hiru gauz horiek, gelditu ditezela barruan, Bueno. A los niños les he dicho, oain guraso eri, danak ulertzearren, erderaz esango dut, que a los niños les he dicho, pues eso, que Jesús quiere ser amigo de ellos, de esto no hay ninguna duda, y de cada uno de nosotros, y les he preguntado si ellos también están dispuestos a ser amigos de Jesús, que es el mayor don que en la vida podemos tener, con todas las coraveras de la vida, ¿no? Pero esa amistad, esa relación con Jesús. Y bueno, pues que sigan repitiendo esto. Les he dicho, ¿no? Haced esto en memoria mía. Yo no les digo eso es de Jesús. Yo lo que les digo es seguir repitiendo esto que hacemos hoy, Bueno, y luego la campana, pues haciendo alusión a esa llamada de la campana que nos llama a la Eucaristía. Pentecostés quiere decir que el Espíritu es protagonista de la vida de la Iglesia, la clave para entender la Iglesia. Algunos pretenden entender la Iglesia desde claves económicas, políticas, bueno, de todo habrá en la viña del Señor, pero esa no es la clave para entender la Iglesia, sino el Espíritu presente en la Iglesia que continúa haciéndolo vivir para seguir la misión de Jesús, ¿verdad? Jesús dijo que os enviaría el defensor, el abogado, para continuar. La fe es un don de Dios, es un don del Espíritu. Y la vida, sin este aliento de Dios, pues no es nada, o se puede convertir en algo muy peligroso. Los hebreos, fijaros, la mentalidad judía, pues se hacían una idea muy bella y muy real del misterio de la vida y del ser humano. Y así, en el Génesis, al comienzo, el Señor Dios modeló al hombre, al ser humano, de la tierra. Luego sopló en su nariz aliento de vida. Y así el ser humano se convirtió en un ser viviente. Sí, pues, creados a imagen y semejanza de Dios con el aliento de Dios. Eso es el ser humano, sí. Y de ahí podemos decir, bueno, esto se me ha ocurrido. Somos pues barro, quiere decir, somos carne, somos frágiles, en fin. Y en cualquier momento es verdad que nos podemos desmoronar desde nuestra propia fragilidad. ¿Cómo caminar con pies de barro? ¿A dónde pudiéramos ir? Con pies de barro quiero decir, sin el aliento de Dios, Pues podemos ir pues, a estas guerras, a estos genocidios, a estas violencias, ¿a dónde nos conducen los pasos? ¿Cómo podemos mirar la vida con ojos de barro? ¿O cómo podemos amar con un corazón de barro? Pero sabemos, y lo hemos de saber, que este barro vive, que somos nosotros, vive por el aliento de Dios. Somos carne, vamos a decir, espiritual, o somos espíritu en nuestra carne, que es el espíritu de fraternidad, el espíritu de hijos y hijas de Dios, el espíritu de paz, el espíritu de alegría, de amor mutuo. Eso es el espíritu de Dios. Y eso es lo que da vida al ser humano y lo que le hace el ser humano. Os deseo de corazón a todos vosotros y a mí mismo, claro, como no, a mí el primero, renacer constantemente en el espíritu.
Sabéis que se dice tradicionalmente, ¿no?, que el Espíritu nos da 7 dones. Yo no voy a decir los 7. No sería poco que nos renovemos con este don de la sabiduría y del entendimiento para comprender y el espíritu de fortaleza para vivir. Que así sea. Zutik, jarririk, egin dezagun geure sinismen aitormena. Sinisten de jangoiko aita, gauza guztien jabea, zeruaren eta lurraren eginea. Sinisten dut Jesukristo, haren seme bakar, gugatik hil eta piztu zana. Sinisten dut Espiritu Santua, ta Eliza Katoliko Santua. Sinisten dut, edarki eta gora bera guztitan, sinisten dut esaten izuen, da arek ez du sinisten, beste arek ez dakiz esaten duen. Guk esango dugu, sinisten dut. Horixe da. Eta hola, sinisten dugulako, jangoikoari bere laguntza eskatzen diogu, eskariak egingo ditugu. Eska dezagun Elizaren alde. Oremos, en primer lugar, por la Iglesia. Jesusen familia den Elizak munduan eta hemen, Azkoitian. Gai izan dadia Jesusengan dugun fedea bizi eta zabaltzeko. Que vivamos con alegría y valentía y honestidad la fe recibida. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun Azkoitiko neska mutiko guztien alde. Oremos por todos los chicos y chicas de Azkoitia. Gurasoen laguntzarekin 3 urte hauetan katekezian hasi dugun bide jatorrari jarrai diezaiogula aurreraz ere. Que sigamos también en adelante creciendo como cristianos. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Sinismenean laguntzen diguten guraso eta pertsona on guztien alde. Katekisten alde. Oremos por todos los que nos ayudan a crecer en la fe. Eginkizun eder eta bikain horretan inoiz aspertu ez daitezen. Que Dios bendiga los esfuerzos de nuestros educadores. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eukaristia ospatu eta gaur lehendabiziko aldiz jaunartuko dugun guztion alde. Por todos los que participamos en la misa y comulgan por primera vez. Eukaristia jaunartzeak pozez eta maitasunez bete gaitzak. Que la participación en la misa nos llene de alegría. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Guraso eta familia kristauen alde. Por los padres y madres de estos niños y niñas y las familias cristianas de Azkoitia. Gure guraso ardurak, bai etxean eta ikastolan, bai kalean eta elizan, erantzunkizunez jaso ditzagun. Gure aur hauei, kristau esenplu jatorrik, inoiz falta ez diezaien. Que las familias cristianas de Azkoitia seamos cada vez más conscientemente cristianas. Eska diezaiogun jaunari.
entzun arren jauna. Munduan eta gure artean dauden behartsuen alde, por todo el pueblo de Azkoitia, para que en medio de los problemas que vivimos, como la guerra en Ucrania y en Palestina, sepamos cuidarnos unos a otros responsablemente y ser creadores de paz. Gure kristau eta giza kontzientziak solidarioak izatera bultza gaitzala. Que vayamos creciendo en solidaridad y decreciendo en indiferencia. Eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. Egunero sumatzen dugu, zure maitasun neurrigabea, eta egunero saiatzen gera, zure maitasun hori antzematen, eta eskeroneko izaten. Onarritzazu gure eskari hauek, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Bueno, a ver, berriro ere, Onutza begira, Onutza begira, jabetuz, esten gera, Jesusen afarikoa, Horrena, otoitz bat esan, gero eskerrak eman, santuz kantatu, eta orduan egingo dugu, Hauna, Espiritu Santuak ager diezagula argiago, Eukaristia honen esanaia, zure semeak itzeman bezala, eta eraman gaitzela bihotzonez, ark agertutako egia bete-betean ezagutzera. Señor, que el Espíritu Santo nos ayude a comprender cada vez más este misterio que celebramos y que tu Hijo, como tu Hijo nos prometió, nos conduzca a comprender algún día la verdad plena. Jesucristo gure jaunaren bitartez, Zutik, mesedez. zutik harriko gera, Eskerrak ematen hasten gera, gaur aber zergatik ematen diogun eskerrak, Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egokida eta zuzen. Aita ona, pozik gaude gaur zurekin, eta gure bihotzak ere eskerronez beterik dauzkagu. Horregatik, Jesusekin gure zoriona ospatzen dugu. Eskertzen dizugu, eman diguzun bizitzaren doaiaren gatik. Ume hauen guraso eta familien gatik. Jesus ezagutzera iritsi geralako. Eta gaurko egun pozgarri hau ospatzera bildu gaituzulako. Eskerrak zuri, jauna, ume hauen gatik, eta hemen bildu garen guztien gatik, eskerrak zure espiritua beti gurekin dagoelako. Horregatik kantatzen dizugu.
Santu, santu, santua, diren guztien jauna. Santu, santu, santua, diren guztien jauna. Osana, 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 benedikatua da zeru gorenetan, jaunaren izenean datorrena. Osana, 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 osana. Edarkita, oan ja sartzen dira, Jesusen azken afarikoa egitera, beraz, une honetan, Jesusen jendea isildu egiten da gehiago, zuek ere bai, Jesuse berak egin zuen egitera goaz, eta beraz, berarekin bat egitera, ezta? Bere inkatua zerazu jainkoa eta ona, zure seme Jesusen gatik. Bera izan zen txikien eta behartzuen adizkidea. Berak deitu zigun aurrak bere ondora, berak erakutsi zigun elkar maitatzen. Horregatik utzi zigun eukaristiaren doaia bere azken afarikoan. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien, esanez. Hartza zue, eta jan, guztio kontatik. Hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Jesusek zuentzat esan zuenean, esan aizun baita ere zuretzat, niretzat, harentzat, denentzat. Eta afalondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatua barkatzeko isuriko dena, egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi hartu ekartzean, zure eriotza dugu aitortzen, zu jauna etorri artean. Atzo batek galdetze zenuten, hori dana hemen aurren da ona, urrea alda. Nik esan izuen ez, hori egurre da, baino edertuta dago, baino egurre da, guk garrantzia fedean eman diogunari edertu egin dugu, pentsa kalizauz da. Zalda ederra. Edertuta dago, Urrea da, ez. Baina edertuta dago. Zer berezitasun du kopa honek? Gizaldi asko ditula. Eta hemen asko itian, gizaldiz gizaldi, honekin ospatu dala eukaristia. Eta gaur egun handia dan, nola dan guretzako, hau erabiltzen dugu. Askoitiarrek gizalditan erabili dutena. Aita ona, entzun gure otoitza, eta isuri gugan zure maitasunaren espiritua.
Padre bueno, infunde tu espíritu de amor a los que participamos en esta mesa de la Eucaristía. Te pedimos por el Papa Francisco y el Obispo Fernando. Recuerda también a nuestros hermanos difuntos, en especial a los fallecidos de las familias de estos niños y niñas. También, de una manera particular, queremos recordar a José Ignacio Lizarralde. Acógelos a todos junto a ti. Reúnenos un día junto a ti, con María, la Madre de Jesús, con José, su esposo, los apóstoles y todos los santos. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztilun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu terakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigun zugar, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik eta emaiguzu zure pakea. Esaten nizuen atzo. Ezin degula jaunartu, asarre bagabe. Orduan horregatik beti une hontan, momentu hortan, ematen diogu bata bestiari pakea. Pakean egoteko, eta horrela Jesusekin bat egiteko. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Que la paz del Señor esté siempre con todos vosotros. Démonos fraternalmente la paz. Eman diezaiogun pakea alkarri. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Orain egingo dugu, atzo esaten genduena, ez da? Beti sinistu behar dago. Hau, ematen du ogia basterik ez. Sinismena esnatu behar da, berezikin begiratu behar da honei. Bueno, hori jabetzeko kantu hau egiten dugu, etorri honutza kantatu behar dezutenak nerekin, eta kantatuko dugu.
Sinisteko mirari ainarrigarria, ogiaren iduriz Jesus ez dalia. Jesus bera gurtzen dut aldare gainean, Jesus bera jaten egiz jaunartzean. Nere begia Jesus han ez dute ikusten, oro bazentzukiek ez duten amaitzen, baina zalantz gabe dut handela sinisten, sinismenaren argiz hau dute ezagutzen. Holaxe da, sinismenaren argiz begiratzen dugu, hemen Jesus dago, joan zaitezte zuen tokietara. Eta orain, zaten izuen bezala, sinismen aitormena egiten dugu berriro. Apaizak herriari erakusten dio, esan ez, ona hemen, Jesus jauna. Ona munduko pekatuak kentzen duana, zoriontsuak onen maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zuen etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Corpus Domini nostri, Jesu Christi, custodiat me in vitam aeternam. Amen. Orain lehenengo umetxoak hartuko dute bakarri jauna, eta gero helduak bitartean organoak zerbait joko du. Eta herriak azten dani jauna hartzen, ordun dano batea gure ondoan jauna abestuko dugu.
Eta orain, lehen esaten izuena, eta ez atzo ere bai. Momentua da, oin, zuek, Jesus zuen laguna izan nahi du, dudik gabe. Zuek ere bai, oain da momentua, zuen gandagon jaunari, Jesuseri esateko bai, nire bai, lagundu jazu. Bitarteak guk, jaunartuko dugu, nahi dugunok. Abestu dezagun orain dano, gure ondoan jauna egon zeitez beti. Gure ondoan jauna egon zeitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi berriz. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Zuzera jauna zu gure hartzai eta guzure hartalde, nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzera gure hartzaion, zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zugure posata itxaropen, zurekin goaz aurrera. Egunen baten zure betiko, hartaldea izatera. Egunen baten zure betiko, hartaldea izatera.
Edarki, zutik hartzen gera azkeneko toitza egiteko, Gure ondoan jauna egon zaitez beti egongo da zuen ondoan, Jainko jauna, zure semearen gorputz santuarekin janaritu gaituzu, begira bihotzonez zureak dituzun aurrauek, tazkoitiko herria, emaiguzu guztioi, sinismenean eta maitasunean bat eginda bizitzea. Egunen batean zeruko mailan ere bildu gaitezen. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Elizkizuna bukatzera goaz. Elizkizun honek jarraipena eskatzen digu, bai gurasoei, umeeri eta Kristau evangelioari. Evangelioak esaten digun bezala, Jesusengan sinisteak poza ematen digu. Zaila gaitezela fedearen poza aurkitzen eta bizitzen. Horretarako gurasuei ohar bat. Bai, Felixek esan du kanpantxilena, ostegunien otairu juntauko gea hortako, abixako zaizute, eta gero, 3 urtetan pila bat aldiz errepikadeu, bide hau ez dela gaur bukatzen, bide honek jarraitu iteula. Askoitiko parrokilek eskaintzen jarraipena da, Caritas txiki izeneko ekimen bat ostireletan juntatzegea behaiekin. Horren berrire emango dizueu. Vamos a concluir esta celebración que despierta tanta ilusión y expectativas. Os deseamos que paséis un gran día. Solo la coherencia con lo que hemos celebrado y los deseos de autenticidad en la vida nos pueden ayudar a descubrir y vivir la alegría del ser creyentes. Merece la pena permanecer en la fe de Jesús y en su amor. Y por ello, porque merece la pena, la parroquia de Azkoitia, lo hemos comentado más de una vez durante estos 3 años, ofrece la continuidad, digamos, de la catequesis, de la iniciación, con un grupo que se llama de Caritas Chiqui, que nos reunimos los viernes, os haremos saber. Y como ha comentado Félix en el sermón, el día 23, el jueves 23, sortearemos entre ellos unas campanillas en símbolo de la campana que tocamos para reunirnos, y de paso a ellos les explicaremos en qué consiste la continuidad. Parrokiako eliztarrei, etxeko eta gaur gurekin izan zaituztegun guztiei. Eskerrik asko. Baita ere 3 urte hauetan lagundu gaituzue guraso eta katekistei. Aurrerantz ere zuen laguntza beharko dugu. Eskerrik asko eta besarkada bat guztioi. Gracias a todos los que nos habéis ayudado en nuestro camino, en especial a vosotros, nuestros padres, educadores y catequistas. Seguid ayudándonos con acierto. Gauzonak esan ditugu, baina bedeinkapena emango dut, La bendición que damos al final es para que todos los buenos deseos que hemos expresado aquí realmente se realicen. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean, Ondoren, jaunartu dutenek eskaileratan kokatuko dira. Eta abestu egingo dute. Mesedez, ez etorri aurrera argazkiak eta bideo hartzera. Gero hor geratuko dira argazkiak ateratzeko. Ahora los niños y niñas van a cantar una canción colocados en las escaleras. Por favor,
no os adelantéis para sacar fotos y vídeos. Después se quedarán colocados como están para que podáis sacar algunas fotos desde los bancos en los que estáis. Lagun bat maite nauen, maite zaituena, maite zaituena. Zu oso lagun bat maite zaituena, izena du Jesus. Lagun bat maite gaituena, maite gaituena. Lagun bat maite izena du Jesus. Ederki.